Egun handia dute gaur Arrasaten ikaragarria Maritxu Kajoi, doktore jantzitako ehunka eta ehunka lagun, gazte zein zahar, jai giroan umore ederrean, eta bertan goxo, Naiara Gago. Arratsaldeon, Xavier, sekulako giroa hemen, Maritxu Kajoin, Arrasaten gaude bai, eta goxo, baina Xavier, eleante ere bai, eta ez didazu ezerre esaten. Oantxe bertan ez berriro ere zurekin, ea zerbait erortzen zaite, mentzat. Dotore, ez nekin, hola zeunden, baina bai, benetan dotore zaude eta alaxe espero genuen. Eskerrak, Xavier, neri nire amak beti esaten di. Zuazen lekura zuazela, intzazu ikusten dezuna, eta hoxe da, nik gaurkoan egin dudana. Eta guazen gure lehenengo protagonistarekin olaia, Atxaldeon. Atxaldeon. Aizu, zer moduz joan da goizak goiz-goizetik hasi zareteta? Bai, goxeko lortetan bota itxugu ya, itxaflero pila bat. Etxafogoak. Etxafleroa, bai. Bai, eta herri dana itxartu, danak martxan garteko maritxetarako. Eta gero beti moduan, korrika erropak hartu, jantzi, gaur goizian topa, udana... Aizu, eta takoiak ez dauzkazu. Ez dauzko. Egun osoko jaisa izan da, komodo irten bila da juergarako. Eta mentxe ikusten dugu, eskapulaioa, ondo esan dut. Bai, eskapulaioa, bai. Ez da etorren ondo esan, eta konta eguzu zertarako da. Bueno, erabiltzen dugu, da, tradizinua da, jaztia, maritxu dugu bertan eta tradizinua da. Erabiltzen dugu komisiñotik, apizkat urteko gure mesua zabaltzeko, ez? Eta horten da, bakoitzak nik gure egotena izateko eskubia dauko, eta bueno. Azer nahi dezu esan, izan. Nik libre eta pozik bizitza nahi dut, hori da nahi dutena. Lortuko dezu, zei hor bai ez. Seguro. Eta Maritxu korrela, finantziatuta egiten ditu mirariak, ez da? Hori da, erabiltzen dugu autofinantzeserako eta gure gaisa sortzeko, hortek erabiltzen dugu dirua. Aizu, odei esna hola, gaur, nire lankidea hemen izan da, badakizu, eta? Goizian. Gorbata ezin jantzi, nola da biltzen gure gizonak? Bueno, mutilak beti biltzen dira, hola, urtutzen dira kalea danak, eta pilo egin barri, eta biltzen dira bata ez da laguntzen. Guazen ikustea, odeiri nola joan zaion, aurrera. Goizeko amarterdiak eta Arrasateko poteoko kale mitikoa, orain dikutxe dago. Non dagoen jendean, aiera? Zuri asko gustatzen zaizun leku batean, Ilea Paindegia. Zein bidea etortzen da, zeskatzen dizu jendeak? Hombre, normalian gehien bat usten diguten lan egiten guri eta eramaten dana apur bat gure erara itzen. Batzuk eskatzen dizue, ba igual hori aldamenerako horrazkerak edo... Jendea zer da alperra etxean saiatzeko horrazkeran emate egiten? Bueno, ez, nik uste dut ezetzen, egun dana pasatzen genuen rekogidu bakiten goiz-goizetik iluntzera arte. Ni beste lehen ezelako zondo moldatzen, asike errezau lagunan gana etorri eta berak itxeko. Gehio, ba igual, antzinako estiluak edo eramaten ziren arropatan, eta onja transformatu da nola baita hori, ba pasarela den moda moduko bat, ez? Ilea Paindegitik dagoeneko itzulia egin dugu eta kaleak ere betetzen hasi dira. Baina oizue, ze plan izango te dituzte Arrasatearrekin gaurko? Eta bide batez, jakingo te dute gorbata behar bezala lotzen? Nengo, aprobat edozketak egin, sozideen dugu bezkixata, jo, poteo txua, Baskaixa bertatu, baskaldu, atzaldin jarraitu eta gero afaldu bik eusio zer. Ba, oraintxe atera geha eta gero baskaria daukau eta sobre la marcha pixkat, baina, bueno, seguro ondo pasa. Bueno, ba, gaurkoa da, txikito eguna da, zike txikite hau, baskaldu eta jorgia gota. Aurreziko gare bat txosnetatik lan, tabernetatik bat zehose hartzen poteuan, eta gero iruretan dauko Baskaixa, taberna baten eta atzaldian bat poteuak jarraitu. Eta gero bagabian, ba, juerga. Arazo txiki batekin abil izan ere korbata lotzeko sekulako komeriak izan ditut, ezagita asmatuko zenuk entzuk? Bueno, seiatu nahiteke. A ber. Gaur laun batekin jozta eta ez da egin probi nik, baina... Honek ez du aprobatu ere merezi, eh? Ikusten duzu, eh? Nota ona? Aprobatu behintzat bai, eh? Bale, eskerrik asko. Seguro ordu batzuk barru asko zer betaterako. Ordu batzuk barru hemen eukiko, ja. Ez dakit baimenik emango didazuen hemen parrandan geratzeko, nik behintzat indarrak hartuko ditut, eta hau, zuen gatik doa. Ordu horretan hasi baldin da poteoan, pentsatzen dut, Naiara honezkero zialdoka ibiliko dela, zu oraindik oso zuzen ikusten zaitut. Noskini beti zuzen, Xavier, eta odeiek, berari, gorbata lotzen utziko balira,
Baina, bueno, holako azazte gizonak. Guazen bigarren protagonistarekin. Iraiz, atxaldeon. Atxaldeon, atxaldeon. Konta eguzu zer moduz jundarra atxaldea. Ikusi dugu goizan hola joan den. Eta atxaldea? Atxaldea oso ondo. Baskal ostian pixa kostakako pixkatan lan ambientatzia. Baina hasi da jendea basket jatik etortzen, orduan ja jende eslepo ja kaletan ja girua igartzen da. Baskalduta gero bai. Zaila izaten da normalean. Baina gaur, zein da protagonista? Maritxu, eta kantua? Maritxu Kajoi, karo. Bai, betikua. Nola da kantua? Enik ezakien nolakoa den. Venga, gota. Bixo batean go, eh? Venga, bixo batea. Venga. Maritxu nora zoaz, eder galantori, iturrira Bartolo nahi badezu etorri.